Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zelan egiten diren berreketak matrizekin. Hau da, matrize bat ematen digute eta eskatzen digute matriz horren karratua eta kuboa kalkulatzea. Dakigunez, aplikatu behar dugun gauza bakarra da jakitea, dakiguna ez da, zerbait karratura egitea da, bera bi aldiz biderkatzea bere buruarekin, eta kuboa egitea da, 3 aldiz biderkatzea edo baita ere karratua bider berriz ere matrize berdina. Beraz, lehenik eta behin kalkulatuko dugu hau, eta behin hori daukagunean, biderkatuko dugu berriz ere matrize berdinarekin, eta kalkulatuko dugu, eta lortuko dugu A kuboa. Gogoratu, lehenik eta behin dugu A biderra, akarratu. Akarratu izango da A biderra, eta gogoratu zein den matrizeetan, matrizeak biderkatzen ditugunen haien artean zein den kontuan hartu behar dugun baldintza. Kasu honetan, zenbat zutabe eta zenbat errenka eta zenbat lerro ditugu. Dauzkagu 2 lerro eta 2 zutabe. Beraz, kasu honetan, matrizea izango da 2 bider 2. 2 bider 2. Eta berdinak izan barrutena da zenbaki hau, lehenengoaren bigarrena eta bigarrenaren lehenengoa. Kasu honetan berdina direnez, ez dugu inolako arrazoirik izango haien artean. Eta baita ere goratu lehenik eta behin lehenengo matrizearen lerroak hartu barritugula kontuan, eta bigarren matrizearen ilarak. Behin gauza horiek gogoratuta, goaz kalkuloak egitera. Beraz, lehenengo matrizean joango gara lerroak egiten, eta bigarrenean zutabeak. Lerro hau, bider zutabe hau. Goian dagoenez, goiko elementu bat izango da, lehenengo zutabean dagoenez, izango da, goiko elementuen artean, lehenengo zerraitik, ilara hau, lerro hau, eta lehenengo zutabea, elkartzen direlako lehenengo elementuan, eta horregatik, hor geratuko zaigu. Kasu honetan, izango da, bat bider bat, lehenengoa bider lehenengoa, gehi, 2 bider minus bat. 2 bider minus bat. Eta joango gara berdina egiten, elementu guztiekin. Jartzen ditugu kalkulo guztiak, eta kalkulo hau da honi dagokiona, hau honi dagokio, bestetik, beste kolorekin jarriko dugu, hau dagokio honi, eta azkenik hau honi dagokio. Ikusi zuen kalkuloak, berdina ematen dizueten edo ez, eta A karratu, kasu honetan ikusten dugu, A karratu daukala A matrize berdinaren dimentsio berdinak. A karratu, zergatik bete dimentsio direlako, 2 bider 2. Horregatik, matrize hau biderkatu dezakegu berriz ere matrize honekin, lehen komentatuko dugun arau batik, eta hori izango da, hain zuzen ere, erabiliko duguna, A kubo kalkulatzeko, egin dezakegu A biderra, baina nola, A karratu kalkulatu dugunez horretik, izango da A karratu bider A, A karratu dagoen lekuan, jarriko du oraintxe bertan kalkulatu dugun matrize berri hau, minus bat, 2, minus bat, minus 2, eta biderkatuko dugu bider arekin. 2, minus bat, eta 0. Eta berriz ere joango gara ilarak zutaberekin, ilara zutaberekin, eta modu berdinak kalkulatuko dugu hemen dauden kalkuloak. Hemen jarri ditugu kalkuloak, txekeatu zuek ikusteko hau bider, hau ematen dizuen, etorrela guztiekin. Eta azkenik eraiketak iterakoan, hau lortzen dugu. Berriz ere ikusten dugunez, A kubo izango da aurreko guztien dimentsio berdinetakoak karratua izaten jarraituko du. Beraz, hau izango da, berreketak kalkulatzeko modua. Hau da, matrizeen arteko biderkaketak ezagutzen ditugunean, berreketak egitea da, prozedura behin eta berriz errepikatzea.